Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Bertan, Oiana Barriosekin gaude, Paris Iusei Buseko patrono kidea, hemendik kanpo eta hemen barruan ere psikologa. Konta iguzu, zer egiten duzue Paris Iusei Busen? Parisen egiten dugun garrantzitsuena da bermatzea txirotasun egoeran edo esklusio egoeretan dauden pertsonen bazkariak, afariak eta gosariak. Baina berehala irekiko dugu berriz jantokian eta bolondres horiek etortzen dira, hor sukaldean daukaten bandejak hartu eta zerbitzatzen diegu bazkaria eta afaria eta gero eramaten dute gozaltzekoa etxera. Hemen jantokian gutxi gora bera joan den urtean egon ziren 250 pertsona ezberdin bazkaltzen eta gero daukagu ere biltegi bat non hor jaki gehiago ditugu, kopuru handiagoetan, eta hor familia asko joaten dira, askok ezin direnak etorri jantokira, beste Iruñerrian bizi direlako edo gehienak seme-alabak dituztenak dira. Baldintza horiek betetzen dituztenak biltegira joaten dira eta saskiak ematen zaie beraien etxeetan bazkari eta afariak egin ahal izateko. Hortaz aparte ere, langile sozialak baditugu eta gure erabiltzaileak hartzen dituzte astero ikusteko zeintzuk diren beraien beharrak eta saiatzen gara behar horietan ahalik eta gehien laguntzen. Eta hau jantokia izateaz gain ere da txokoa. Eta txokoan ere ematen diegu gaztelaniazko klaseak, hizkuntza ere gehiago ikasten dutelarik beraiek ere seguruagoak eta hobeto mugitu daitezkelako gure gizartean. Ematen zaie ere tailerrak, askotan jostekoak edo sukaldaritzakoak edo egiten dira tailerre ezberdinak eta hori egiten da hemen arratsaldetan. Eta gero beste aldetik ere daukagu saldaberoaren proiektua, eta saldaberoa da astean bitan ateratzen garela saldabero bat eskaintzera kalean lo egiten duten pertsonei. Aitzaki moduko bat da ere pixkat saldaberoarena, naiz eta oso gustora hartu eta bere, azkenean oso kontzentratuta dagoen salda bat da eta elikagai on bat suposatzen zaie ere, aprobetxatzen dugu beraiekin egoteko, hitz egiteko, ikusteko zer moduz dauden, eta bereziki ere hotzari aurre egiteko prakak, txaketak eta dena delakoa eman, edo losakuak eta esterilak ere eskaintzen diogu. Lehen beste duela urte batzuk diru iturri nahiko izan genuen urte batzuetan eta animatu egin ginen, emozionatu egin ginen proiektu pare bat gehiago aurrera ateratzea, zirela hortzaindegi bat eta etxe bizitza laguntzeko ere lehenengo etxe bizitza bat eskuratzen eta hortik hilabete batzuetara eskuratzen dutelarik beste etxe bizitza bat, lehenengo impulso hori hartzeko, baina gero subentzio batzuk kendu zizkiguten eta krisi egoera batean ere egon ginen gizarte osoa eta orain momentuz proiektu horiek ezin ditugu aurrera eraman eta lehentasunean jarri dugu bazkariarenak eta jakiak ondo bermatzea. Eta azkenik ematen dugu ere asistentzia psikologikoa, astean behin, gure erabiltzaileei, azkenean ikusten dugulako ez dela bakarrik jatekoa izatea, baizik eta bermatzea hemen behar dituzten beste delako laguntza batzuk eta horren harira laguntza psikologikoa askotan ezinbestekoa da. Ikusten dugu orduan, eraunitzetako proiektuak ari zaretela ateratzen aurrera, hemen otorduak emateaz gain, saldaberoa, laguntza mota ezberdinak ez, erderaz gazteraz ikasteko aukera, iraganean ere bai, finantzialki egoera hobe batean egon zareten momentu dietan, beste proiektu batzuk ere aurrera atera dituzue, ezen jasangarria ikusten dutenez, gobernuaren aldetik laguntza horiek, orduan atzera pauso bat izan da azkeneko urteetan? Bai, atzera pauso bat egon da eta
adibidez, entitate publikoak eta pribatuekin alderatuta, enpresa pribatu edo partikular askoz gehiago dago ditugu dohaintza ekonomikoak ematen dituztenak, entitate publikoak ematen dituztenak baino, ez? Bakarrik 3 udaletxek ematen dute laguntza ekonomiko zuzena, ez da bat ez dago Iruña herrian, udaletxe horietakoak, eta egia da, entitate publikoei kostatu egiten zaiela diru gehiago edo partida presupuestarioetan aurre ikustea 0,7 hori bermatzearena, adibidez, pobreziari aurre egiteko edo beste hainbat eragile eta entitateei subentzio bat ematea, publikoak heltzen ez dena eta egiten ez duena besteok saiatzen garelako egiten. Baina momentu honetan pribatutik eratortzen dira dohaintza gehienak eta gero hori partikular batzuk inkluso anonimoak sartzen dute kontuan diru kopuru ezberdinak eta gero denak hemen gauden bolondrez guztiak bazkideak gara, bakoitza duen moduan, bakoitza 5 euro edo 50, baina bazkideekin ere lortzen dugu sosa pizka bat. Bueno, egun hauetan, Ukrainean eta Rusian artean dagoen gera hauetan, jende honentzez, elkartasuna erakutsi du, hango jendea ere bai laguntza bat egiteko, janaria bidaltzeko, ikusten dugu ez, egoera horren barruan, Nafarroan ze egoera bizi dugu, orain ikusten dugu kontzientziazio handia badela kontu honetan, baina hemen duela iraganean, azkeneko urtetan, ze promotatako egoera izan da boluntariotzan? Ukrainiakin gertatzen ari dena oso sakonki hausnartu beharko genuke, ez? Adibidez gaur prentsan ateratzen da, 2 nafar joango direla furgoneta batekin etorkinak hartzera eta bertaratzea, ez? Eta denak oso begionez ikusten dugun hau, ikusi behar dugu ere, baduela 5 urte gutxi gora bera, beste nafar bat joan zela Greziara ere furgoneta batekin hango etorkinak bertaratzea, eta atxilotua izan zen, eta trafiko ilegala, pertsonen trafiko ilegalaren delitu bat sartu behar zioten, azkenean uste dute zerrean gelditu dela, baina oso bretxa handia ikusten ari da momentu honetan, etorkinen lehenengo maila batzuk badaudela eta bigarren maila batzuk badaudela ere, ez? Eta niri oso ondo iruditzen zait, Ukrainiako etorkinekin elkartasuna eta eliketa aldugun guztia egin behar izatea, baina nire ustez diskriminazio punto bat badago ere, etorkin hauekin txuriak direla eta europarrak edo europakoak konsideratzen direla gehiago badirudi gure elkartasuna gehiago eragiten duela Siriakoak edo Afganoak edo ezain europearrak diren hoiek eragiten digutena baino. Gero joango gara, pixkat galdera batzuk bitartez, diskriminazio honen atzean zer dagoen kontuarekin galdera batzuk eginez. Baina, pertsona horiei Nafarroan daudena, modu batan edo bertzean lagundu nahi dutenak ere bai, boluntariotza bat egiten, beharrak dituzten dei laguntzen. Zer modu ezberdinetan laguntzen aldute pertsona batek, egineko lagun batek? Orain hemen adibidez Ukrainiako elkartasun taldeak badaude eta aspalditik ere Donbas eta beste errepublika horiekin elkartasun taldeak ere badaude. Ari dira jasotzen bai jakiak, bai arropa, eta bidaltzen dira mugetara eta etorkinak hartu emana egiten duten zentroetara. Supongo abuzto bakoitzean badagoela norbait edo elkarteren bat hori egiteko dagoena, ez? Adibidez Parisetik bai bidali ditugu ja koltsoiak eta neguko arropak etorkinentzat, baina Siriakoentzat egiten dugun bezala edo Saharagoiar herrialdearekin egin dugun bezala edo hori horrelako kanpainak
dauden guzti horietan, biltegiko arropa ere bidaltzen aldugu. Jakiak, adibidez, guk ezin ditugu bihalduz hemen daukagunekin jakiak beraientzat direlako, hemengo erabiltzaileak hartzen dituztelako eta gainera txarrak gelditzen dira askotan eta zailagoa da, baina momentu honetan uste dut kanal asko daudela bideratuta elkartasun guzti hori bide bat emateko, ez? Eta horren pixkat boluntariotzaren testuinguru honen lanketarekin bukatzeko, kaldera gisa, modan jarri da, ez? Edo, ondiztan entzun da jendeak interesa duela pixkat voluntariotza bat egiteko, baina munduren barruan ere bai, erakunde guztiak merkatu zabal bat badago, ez? Merkatua, ez? Agian ez da modiko horrela deitzea, baina ematen du, aukera hauniz badaudela, ez? Eta, ikusten duzu ere bai, batzuk joaten dira Mexikora, dordokak zaintzera, bertze batzuk Sri Lankara, ez dakit zer egitera. Denak fiatzeko erakundeak dira, edo zer dago horren atzean? Bueno, egia da, ONG handi batzuk korrupzio delituak ere izan dituztela eta batzutan gertatu egin dela ematen zaien diru guztia edo esaten dutena egin beharko dutela edo egin behar dutela diru horrekin ez dela egiten eta askotan ere mesfidantza punto bat dago ere bidaltzeko dirua beste herrialde batetara eta ez dakizulako zer egiten den horrekin edo ezin duzulako hain argi ikusi, ez? Nik uste dut gehiengo batek oso ongi egiten dutela bere lana eta eskerrak existitzen direla horrelako elkarteak, bestela mundua oraindik okerragoa izango litzatekelako. Baina egia da, bolondresak badaudela mota asko egiteko, bai diru aldetik, bai zure denbora ematearen aldetik, ez? Eta horrekin adibidez ez dago hainbeste mesfidantza posiblea, ez? Hor bertan zaude, lana egiten ari zara eta ikusten ari duzu zure lana nora joaten den, ez? Hemen 800 bolondrez gaude lan egiten eta batek sukaldean, bestea zerbitzen, bestea saldaberoa ematen, beste bat etortzen da tailer bat ematera, mota askok daude ere dendetan, bi denda ere baditugula arroparenak. Badago modu ezberdinak parte hartzeko eta 2 orduko edo 4 orduko edo nahi duzun denbora kopurua eman ahal izateko, baina gauza bat da bolondrez izatea zu, norbanako bezala eta zure denbora eskaintzea eta lan bat egitea eta beste gauza bat da ere dirua ematea dozein elkarteari eta diru horrekin oso urrun zer egin daiteken ala ez, baina bi bolondrez mota ezberdinak dira, bata bakarrik ekonomikoa eta bestea parte hartzen duzuna eta zure burua ere hor implikazio bat ematen diozuna, ez? Hemen gehienak horrelakoak dira eta gero dohaintza ekonomikoak ematen dutenak ere bolondrez ekonomikoak izango lirateke, baina guk egiten dugu lan pertsonekin, zuzenean proiektuetan parte hartzen dutena. Bueno, pixkat gaiaz aldatzen, duela aste batzuk, Aporofobia Stop proiektua aurkeztu zenuten, Katakraken. Galdera zabaldutekin hasteko, zer da aporofobia? Aporofobia da kontzeptu bat, Adela Kortinak egin zuena, filosofa bat dela, eta etika moralaren ere aditua. Eta sortu zuen kontzeptu hori ezberdintzeko oso ondo ze jarrerak ziren arrazismo kutsukoak eta ze beste jarrera batzuk zeuden ez zirela arrazismo horretan, arrazakerian
sartzen, baina bai fobia edo nazka edo pixka bat, txirotasunaren edo esklusioan dagoen norbaitenganako nazka edo fobia hori adierazteko, orduan aporafobia jarrera guzti horiek hartzen duen kontzeptua da. Ez da arrazakerian oinarrituta, baizik eta pobrezian. Nola ikusten ditugun kaletik edo zenolako sentimenduak edo pentsamenduak sortarazten digun pobrezian dagoen pertsona batek. Zaila ziur eratea, baina zentzu honetan, horren inguruan, aporafobia inguruan, zein da Nafarroan dugun egoera? Bueno, egia esan behar da, egia da Nafarroa elkartasun beti izan dela, elkartasun handiko herrialde bat dela, eta bada tasa batzuk konparatzen baldin baditugu. Bai, pobreziaren kopurua beste tasa batzuekin alderatuta, adibidez estatu mailakoa edo Europakoarekin alderatuta askoz gutxiagokoa da, eta politika batzuk egiten dira ere herrialde honetan pobrezi hori edo esklusio hori ahalik eta gutxien izateko. Baina beste edo zein herrialde bezala baditugu jarrera aporafobikoak, baditugu jarrera arrazistak ere, azkenean hori da gizarte honen gaixotasun bat, eta gaixotasun bat den heinean denak kutsatuak izan gaitezke. Pertsona askok badaukate kutsadura hori ere barruan, matxismoaren kutsadura izan dezaketen bezain beste, eta batzuk kontzienteagoak dira eta beste batzuk ez dira inkontzienteak, eta agian ateratzen zaizki horrelako jarrerak hasi automatikoki. Adibidez, joan den asteazkenean, Salda Beroan egon ginela asteazkenetako taldea, egon ginen pertsona batekin kajero automatika, diru ateratzeko kajero batean zegoela lo egiten, ez zegoen lo guztiz, ez zegoen hor erdi lo, eta sartu ginen Salda Beroa eskaintzeko, eta arropa edo bestelakoak behar zituen, eta emakume bat zegoen kajeroan dirua atera nahi zuena, baina esen hau sartzera beldurra ematen ziolako pertsona bat hor lo egiten egotea. Eta gu sartu ginelarik salda ematera, orduan aprobetxatu zuen, eta sartu zen gu geunden momentu horretan dirua ateratzeko. Beldur punto hori, zerbait gertatuko zait, edo ez dakit norakoen pertsona hau, hori izan daiteke jarrera pizka bat aporafobikoa. Ez gara konturatzen ere da, adibidez, momentu horretan, horre lo egiten ari zen pertsona hori konturatu zen, emakumearen beldurraz, eta hasi zitzaigun ere guri azaltzen, beraiek ere beldurra handia daukatela, ezin dutela gehiegi lokartu, beti daukatela begi bat hor pixka bat esna, ezaki egitelako zer gertatu zaien gauean zehar, edo ze pertsona motak ere sartu daitezken beraiei mina edo lapurketa bat egiteko. Orduan, baukagu ere zer ikasi eta zer reflexionatu batak eta besteek, ez? Hauetako gauean lo egiten duten pertsona hauek, ohikoa izaten da beren gauetan, ohikoa ez, baina honitzek bizi izan dituztelako esperientziak denak esaten digute momenturen batean horrelako esperientziak izan dituztela, ez? Denei edo momentu batean lapurketa bat ematen egiten diete, edo mantak kendu edo motxila hartu, beste batzuei ere erasoak eta botatzen dizkiet ere gauzak gainetik eta horrelakoak pairatu dituzte, denak badaukate horrelako esperientziaren bat. Gainera ere, pertsona batzuk urte asko egoten dira kalean bizitzen, ez pertsona hau zeraman 7 urte kalean bizitzen, 7 urtetan, denetarik ikusten dute, ez. Hori ere gertatzen da Nafarroan.
Kasu batzuetan, adibide garbien bitartez, aporofobia ikusten duzu, modu garbi batean, bertze batzuetan agian ezain moduko siente batean izaten da, Hau da, ni adibidez, eskerteara den, eskerteara konsideratzen den herri batekoa naiz, bertan betidanik etorkinak egon dira, Hego Ameriketatik gehien bat, lanera egitea etorri zirenak. Hala ere, beti izan da, etorkinak alde batetik egitea bizitza eta herritarrek bertzaretik, egotea ikustea nola ez den integrazio bat ematen. Nire galdera da, horren atzean, naiz eta era inkonsiente batean izan aporofobia dagoen, Askotan ere zaila da desberdintzen aporofobia jarrera edo arrazakeriaren jarrera bat, Orduan hor batzutan nahastu egiten dira edo batera ere ematen aldira. Badago punto bat, jartzen dugulako indarra jaiotzean. Hemen jaioa baldin bazara, beste modu batean begiratzen zaituzte edo beste privilegio batzuk dituzula ulertu egiten da. Eta hemen jaioa ez baldin bazara, beste kulturak, baina ikusi behar duguna da, bretxa hori jaiotze tokian jartzen ari dugula eta jaiotze toki batek ez duela inor desberdin egiten. Egiten gaituena desberdin, izango dira beste hainbat gauza, baina berdinak gara pertsona bezala, eta egiten ari duguna da diskriminazio bat jaioterriaren gainean. Gainera oso niri harritzen nau, momentu honetan, edo hemendik aurrera ere, gero eta zailagoa izango da jakitea pertsona bat non jaioa den. Ikusi dezakezu beste rasgo batzuk dituela, edo beste kultura baten, edo beste herrialde baten rasgoak izan ditzazkela, baina inoiz ezingo duzu ziurtatu ez denik hemen jaioa, Orduan hori ere, pixkanaka joan behar gara malgutzen eta behintzat indarra ez jartzen jaiotzen zaren lekuan. Aurretik eraten nuenaren arira, etorkinaren zati garrantzitsu bat ez dela gutxiz bertako gizartean integratzen erratera osatuko nintzen. Etorkinen aldetik zer egin dezakete integrazio prozesu hori hobetzeko? Ikuspegi orokor batetik zein izaten da beren jarrera zentzu honetan? Ez dakit ni indarra jarriko nuke nor beraiek egin dezaketena hobetzeko ala guk egin dezakeguna integrazio hori gehiago emateko. Uste dut beraientzat oso zaila dela edo ezin diegula eskatu gehiago egitea. Baina gure aldetik bai, gure aldetik integrazio horretan uste dut gizarteak oraindik gauza asko dituela egiteke. Beraiei agian eskatuko niekena edo ondo etorriko litzaiekena da guri beldur hori ere kentzea. Guri hemengoei, hemengo gizarteari ere lasaitasun batekin ikustea eta ez pentsatzea erasotuak izango direla, diskriminatuak izango direla, edo ez ditugula onartuko, beraien esku gelditu daiteken esparru bat hori izango litzateke, saiatzea irekitasun horrekin egotea eta ez pentsatzea hemengo guztiak gaizki tratatu ahal ditugula, baina gure aldetik uste dut empatia askoz gehiago faltatzen zaigula eta besteen lekuan jartzea. Ez dugulako ulertzen, azkenean etortzen direla arazo larri askorekin. Orain adibidez, errez ikusi dezakegu ukrainiar bat
bere etxea utzi egin duela egun batetik bestera, eta ezin izan duela ziurazki diru gehiegi atera edo, eta sartzen direla kotxe batera horrengo herrialdera joateko, baina herrialde horretan heltzen dira ezer gabe. Ez daukate paperik, ez daukate dirurik, ez daukate jatekoa, ez daukate lo egiteko leku bat, ez duan beraiei eskatzea zer egin dezaketen integratzeko, zaila da, ari direlako pentsatzen nola egin behar duten bere oinarrizko gauzak eskuratu ahal izateko, zer jango dudan bihar, non egin dezakedan lo, edo orduan ezin dute horretara egon, lehen oso basikoak diren gauzak eskuratu behar dute, eta gero, agian, preokupatuko dira edo ikusiko dute nola integrazio hori egin, baina guretzat hori errezagoa da, denak ditugulako gure basikoak bermatuta, ez? Beti eraten da, ez, pixkat, etorkinek herrialde berri batera iristerakoan dituen zailtasunak, ez? Baina ikusten duenak, alikarrizta ikusten duenak, hobekiago irudikatzeko zentzu dira modu argi batean erranda, etorkin batek aurkitzen dituen zailtasunak, egunerokotasunean. Denak. Badago ezberdintasunen bat etorkinen herrialdei begira, adibidez, Hego Ameriketatik edo Europatik etortzen direnak daukate behar berdinak, baina aldiz Afrikatik etortzen direnak edo Mediterraneotik pasatzen direnak daukate oraindik trauma psikologiko askoz handiago bat. Eta hori azpimagarria da, beraien osasun psikologikoa eta emozionala askoz ere kaltetuago dagoelako. Afrikatik etortzen direnak urte asko ematen dituzte mugak pasatzeko, beraien herrialdetako mugak pasatzeko, askotan bortxatuak izaten dira bidean, lapurketa pila bat izaten dituzte, mafia asko daude eta zorra handiak egin behar dute mafia horiekin bidaia ordaintzeko. 5 urte media batean egon daitezke Afrikako herrialde batetik Marruekosera iristerako, orduan badaukate hor iragan nahiko traumatiko eta zail bat ona etortzen direnerako. Hori ez da inbeste gertatzen beste herrialdetako etorkinekin alderatuta. Baina, gero behin etortzen direlarik, oso ezberdina da paperak izatea, legez etortzea, lan batekin etortzea eta pixka bat apainatuago, edo zerbaitekin etortzea, ala ez etortzea ezerrekin. Ezerrekin etortzen direnak, beldur asko handiagoa daukate, nola paperik ez daukaten nik ez dira ausartzen askotan entitate publiko pribatuetara edo kalean ibiltzera lasaitasun horrekin, beti daukate hor beldur punto bat, poliziak paperak eskatuko dieten edo kanporatuko dituzten, orduan etengabeko tentsio batean ere daude. Askok ere ikasketak dituzte, baina hemen ikasketa horiek homologatzeko zailtasun asko daude, Afrikan daukaten lizentziaturak edo diplomaturak, hemen homologazio bat eskuratzeko urteak pasatzen dituzte homologazio horiek egiten, han dituzten lanak ere hemen ja ez dute balio, hemengo sisteman sartu behar dira guztiz, 37 urte izan beharko dituzte ere jubilatzeko, esan nahi dut, zerotik hastea bezala da, eta gero askok, gehienak, familia uzten dute, edo familia zati bat uzten dute, beraien jaioterrietan, horrek ere angustia handia edo mina handia ematen diete, askok ere naiz eta ona heldu eta saiatu hemen bizi iraun, dirua bidali berri erean utzitako familiarrei eta horrek ere zaildu egiten
diet egunerokotasunean egotea, milaka arazo dituzte egunerokotasunean, ez? Hori jatekoa, etxe bizitza, harremanak, denen oso oinarrizkoak diren gauzak ere eskuratzeko zailtasun handiak daude. Orain datuetara joko dugu, zenbat pertsona daude Nafarroan pobrezia egoeran? Ez dakigu kopurua, ez dakigu datu kuantitatiboak aterata, ez? Erabiltzen duten tasa da arope, deitzen dena, Europan arope tasa hori erabiltzen da pobrezian edo esklusio sozialean dauden pertsonak identifikatzeko, ez? Eta, renta, zenbat pertsonak bizi diren etxebizitza batean, hainbat aldagaiak kontutan hartzen dira. Nafarroan joan den urtean 11,7 zegoen eta aurten 12. 3 zentima horiek igo egin dira urte beten. Estatu mailarekin alderatuta 9 igo da, estatu mailan, eta estatu mailako indizea, tasa, 27koa da. Nahiko handia da tasa hori, baina Europa maila hartuko bagenu, 30ko tasa dago, ez? Alderatuta, Nafarroan, egia da, Estatu Espainolean dagoen tasarik bajuena daukagula, ez? 12koa Euskal Autonomia Erkidegoa gure atzetik dago, eta zentima batzuk gehiago dituzte, baina oso gutxi ere, Aragoi eta Errioxa uste dut ondoko hurrengoak direla tasan, baina bikoitza da Europa mailan adibidez, ez? Hori ez digu gusten jakitea zeintzuk diren benetako kopuruak, ez? Baina, 50.000 inguru gutxi gora bera, horrelako estrapolazio bat eginda, 40.000 inguru, 50.000 inguru egongo litzateke. Kazetari lanetan ibiliz, datu bat beharra dut, orduan, 50.000 erango ditugu, daudela, agian gehiago. Horietatik zenbat izango lirateke gutxi gora bera etorkinak badakigu? Badakigu badagoela 60%aren portzentaia. Pobrezi edo esklusio egoeratan dauden guztien 60% etorkinak dira, eta 16% bertakoak. Eta horietatik etorkin horien artean, pobrezi horien etorkinen artean, paperik gabekoak portzentaia garrantzitsua dira? Ez dakigu ze portzentaia daukaten, ez dago zenso bat eginda paperik gabekoenak, logikoa den moduan, ez? Supongo administrazioek zenbaki batzuk edo datu batzuk erabiliko dituztela, ez? Ez dakite kopuru zehatza, baina jakingo dute badagoela kopuru handi bat etorkin horietatik paperak ez dituztenak, baina ezin dugu jakin zenbatekoak diren. Orain, pixkat, lehen ondatu diguzu, zintzu diren etorkin bat bertzerri alde batera joaten denean aurkitzen aldituen zaintasunak, baina horien barruan, erranduzu bezala ez, ezberdina da, paperekin joan, lanekin joatea, edo paperi gabe joatea. Paperi gabeko etorkin baten larrua zagan jarriz, ze zailtasun ditu eguneroko kontuetan lana aurkitzeko, leku bat lo egiteko aurkitzeko eri dagoela eta osasun sistema, osasun etxe batera joan behar duelako. Aipatu dituzun guzti horietatik bakarrik osasun sistema erabili ahalko luke. Gure osasun sistema unibertsala da, egon da ere horre zalantzan momenturen batean, PP agintzen zuelarik saiatu egin zen unibertsaltasun hori ere kentzen,
baina ez, eskerrak ez dutela egin eta berreskuratu egin direla eskubide horiek. Osasun sistemara bai, joan alko litzateke, eta tratatua izango lirateke, eta ospitalera ere, urgentzietara, osasun zentroetara, ez dakit ere, baina urgentzietara bai. Baina, karo, lan bat ezin du izan, paperik ez baldin badauka, etxe bizitza batean ere ez dauka zer egiterik, paperak ez dituelako. Momentu honetan ere, gauza asko izateko behar duzu, padroia izan, nortasun agiri bat, kontu korronte bat, telefono bat, inkluso haziendan eskatzen dizute telefono mugikor bat izatea, gauza batzu ja da egiteko, korreo elektroniko bat ere beharrezkoa da hainbat burokratikoak diren gauzak eskuratu ahal izateko, eta horiek askotan ezin dituzte izan. Ez daukate modua horrelako zerbitzuetara joan ahal izateko. Sistemak laguntzen aldu pertsona bateri pobrezia egoeratik ateratzen? Laguntzen ahal, bai. Ahal du askoz gehiago egiten duena baino. Baina dena oso reglatuta dago, sistemak badauka bere laguntza ekonomiko zehatzak, bere subsidioak, bere inkapazitateak, eta baldintza batzuk bete behar dituzu guzti horiek eskuratu ahal izateko. Askotan pentsatzen da, eta nik adibidez hori oso aporofobikoa da, beti ematen zaiela etorkinei, laguntza pila bat, eta hemengoak ez dituztela, eta horrelako sinismen faltsu bat dago horren inguruan, baina ez da egia, beraiek ez daukate aukerarik baldintza horiek betetzen ez dituztelako existitzen diren laguntza ekonomiko asko eskuratzera. Orduan, baldintza horiek dira aldatu beharko zirenak laguntza ekonomiko guzti horiek jaso ahal izateko, momentuz ez daude baldintza beraiek hartu dezaketen baldintza egokiak pobrezia horretatik ateratzeko. Badaude entitate pribatuak edo ONG-ak edo badago Caritas, Gurutze Gorria, badaude eragile batzuk ere kalean bizi diren pertsonekin lan egiten dutenak, baina ez dago partida bat edo berez bai, berez denak sinatua daukate 0,7ko berme hori presupuestoan horrelakoetara bideratzeko, baina ez dago artikulatuta laguntza espezifiko bat baldintza horietan dauden pertsonentzat. Orain bukatzeko, zuen lan esparruan egunerokotasunean ikusten duzun errealitatean oinarrituta, hausnarketa bat egitenako zeniguke Nafarroan bizi dugun egoeraren inguruan? Gustatuko litzaidakeena da ezalderatzea beti gure elkartasuna besteen konparaketan. Ze askotan indize tasa hauek esaten ditugularik jendea nahiko harro sentitzen da, eta esaten du, nahiko tasa daukagu, bai, baina beti beste tasa batekin alderatuta, beti konparazioan besteek egiten dutenarekin. Eta niretzat gustatuko litzaidakena da konparazio hori egitea benetan ahalik eta gehien lortu dezakegunarekin, beste herrialde batek egiten duenarekin edo beste tasa bat lortzen duenarekin, baizik eta gure muga izan beharko litzateke elkartasuna inbeste egotea, pobrezia edo esklusioan inorrez ez egotea, tasa hori 0 izatea eta ez beste batena baino gutxiagokoa. Bale, eta orain, bertze galdera bat ere sortu eta azkeneko momentuan, baina interesgarria, edabidek hemen zer erantzukizun dutela uste duzu. Baina hemen erate izut, azkeneko aste honetan,
ikusten duzun honen arira, lehen komentatu dizut, Ukraina eta Errusian, ikusten duzu telebistan, lehenago pandemia zegoen, orain egunero gerra hau dugu, bortitza eta txusia eta penagarria noski, baina egunero hori dago, eta pobrezia beti hor egon da, ez? Eta beharrak beti hor egon dira. Zer erantzukizun uste duzu hedabide dutela? Hedabideek erantzukizun handia daukazute bisibilizazioan. Badago ikustezina den errealitate bat, dela txirotasuna, eta dela esklusioa, eta da familia asko bizitzen diren egoera, eta dira beste gatazka batzuk, eta dira beste gerra batzuk, eta oraingoarekin ere alderatuta. Baina badago agindu moduko bat, edo ez, badirudi bakarrik gauza batzuk bisibilizatu daitezkela eta beste batzuk ez. Eta beti gelditzen da hor esparru bat inoiz ikusten ez dena. Eta askotan ere gerturatzen zaretelarik orokorrean edabidek realitate hauetara batzutan morbo punto batekin egiten da. Hori nahi dut atera hor kalean dagoen pertsona bat lo egiten. Baina hori ez da modua ateratzeko inor, eta hori ez da ere errespetua. Azkenean ez duguna ulertzen da pertsona horrentzat hori dela bere etxea. Eta hor lo egiten duen leku hori bere etxea eta bere lasaitasun edo bere esparru segurua bilakatzen dela, ezin gara sartu behu norbaiten etxera eta grabatu edo zein gauza berarekin kontatu gabe, askotan egiten da forma batean oso morbosoa dela edo atera nahi dela oso dramatikoak suertatzen diren gauzak, baina benetan ez da erreflexio sakona egiten eta ez da azterketa politikoa egiten ez da ere, edo ez da etikan eta giza eskubidetan oinarritzen, diskurtso politikoak eta noski hedabideetan agertzen direnak ere. Bueno, Oiana, mi esker honitz, azken hausnarketa horregatik eta elkarrizketarengatik. Espero dugu jendearen kontzientziazioa eta noski ere bai entitate publikoen kolaborazioa eta konpromisoa handitzea, eta ahalik eta proiektu gehien aurrera atera izatea zuek. Ongi segi. Mi esker zuei.